Bueno, ni urte askotan izan naiz Terioko Euskal Elkarteko kide, eta oraindik ere banaiz, eta bai iruditzen zitzaidan, Euskal Elkarteen inguruan egindako ikerketa oso gutxi zegoela, eta bai nahi nuen apur baten, denbora tarte luze samar batean, aztertu ea Euskal Elkarte horiek zer urtu duten urteen poderioz, bai. Lana bai egia da, Euskal Elkarteen fenomeno oso poliedrikoa dela, eta, horrek eragin eduki du lanean, jakina, esango dut, azken finean, laurogeita hamar Euskal Elkarteri buruz ari gara, gutxi gora bera, horrek dira gaur egun martzan dagoazanak, eta, jakina, tokian tokian sortutako elkarteak dira, tokian tokian hartu dituzte, erabakiak eta egiteko moldeak, eta horrek, lana oso polikromatikoa izatea, Euskal Elkarteen lana oso polikromatikoa izatea, eragin du. Ein batean horrek lana zaildu du, azken finean, dokumentu pila bat aztertu behar izan dut, eta Euskal Elkarte askoren praktikak aztertu behar izan ditut, heldu ahal izateko modu batera edo bestera, ondorio batera. Nire ustez Euskal Elkarteak badira pentsatu globalki ekin lokalki leloaren arabera antolatutako erakunde batzuk, azken finean, bai dago Euskal Elkarte guztiak gutxi gora bera, zelan lotzen dituen ari bat, bai, ari sendo samar bat esango nuke gainera, baina bai egia da gero tokian tokiko berezitasunei oso egokituak eta oso moldatuak izan direla Euskal Elkarteak, eta nire ustez Euskal Elkarte batzuen behintzat arrakasta horretan datzala, bai, lurrari oso lotuta egotea, bai. Ondorio nagusiak aipatzea luze joko luke, eta nik uste dut ondorioen artean aipatu behar dela, Euskal Elkarteak izan zirela bere garaian, orain dela 30-35 urte sortu zirenean, edo sortu ziren lehenengoetarikoak bintzat, emets handiak zituzten Euskal Elkarteetan ibilitako horiek, eta gero egia da, errealitateak, eta, amets horiek, igual, doitu egin dituela, bai? Hau da, lortutakoa ez dela amesten sana. Hala ere argi dago, Euskal Elkarteen lanak, bere ekarpenak egin dituela, mila adibide jarra daitezke, baina, hasi tokiko komunikabidetatik, segi aurreta gazteen, aizialdi programetatik, mintza praktika programetatik, edo orain, aktibazio programak, Euskaraldiaren aktibazio programa ere, Euskal Elkarteen zeretatik dator, bai. Nik ikerketa egin nuenean, hasieratik oso garbi neukan, ikerketa akademiko bat egin nahi nuela, Euskal Elkarteen ganean, doktoretza tesi baten barruan, baina argi neukan ere, ni nondik natorren, eta ni aktivismotik nator, ez nator zeratik, akademiatik, eta ez dut akademiarako bokaziorik, eta hortaz, iruditzen zitzaidan hasieratik, ezin zala gelditu azterketa, bakarrik Euskal Elkartek zer lortu duten horretan, bai? Iruditzen zitzaidan, etorkizunari begirako proposamen praktiko batzuk ere egin behar nituela. Proposamen horiek apalak dira, sumeak dira, nik neuke egindakoak, jakinda, nik modu batera edo bestera ezin izango ditu dela horiek gauzatu, edo horiek gauzatzeko lanean aritu, baina proposamen praktiko horiek badatoz, bai, eta nire ustez direla liburu honen ekarpen potoloenetako bat nire ustez, bai, Euskal Elkarteen praktiken azterketa ere nire ustez oso interesgarria da, orain arte egin gabekoa salako, inork ez du aztertu Euskal Elkartek zer egin duten eta zer lortu duten, eta,
bigarren ekarpenik nagusiena nire ustez da hori, bai, ba, bueno, etorkizunari begira, ba, planteatzen ditu dela, ba, bueno, ba, ekarpen batzuk, bai, sumeak eta apalak esan dudan moduan, baina ekarpenak gaina, azken finean.